Kaixo, Ignacio. Kaixo, Jenny. Zer Ongi izanako. Ana? Bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuri gusta zorroitzeagatik. Ignacio, lehitzakoa zera, Bai. abika sortzailea. Hori da. Zergatik hasi zinen abia maitatzen. Nire kasuan ulertzeko oso erresa da, nire aita bizi guztian harria rotzen, ni oso txikitatik etxean ikusten dituen, etxeko garajean harriak, eta orduan, nik uste lau bostuten ditula aitak planteatuko zidan, probatzeko, eta umetan hasi nintzen jolas modura. Gero ja amaika urteetan, hemen bidea usaitu behar bali bada, entrenatu egin beharra, eta hasi zitzaidan nolabait afizio hori sortzen. Eta 36 urte egin ditut eta gelditu hortxe. Gogoratzen zera zuen lehen txapelketa. Txapelketa ez, lehenengo erakustaldia bost urterekin, bai. Abai! Lehenengo erakustaldia, egin duen ondela 31 urte, aurte moduan egin ditu 31 urte, eta Leitzako jaietan, Leitzako plazan, eta etxean negoen gustora, gaurre plazan aterako naiz, baina gero plazako momentu eritxe zenean oso urduri, baina horretxe naiz, bai. Nola gogoratzen dut, esan diazu urduri zinela, baina nola juntzen egun hori, zer sentitu zenu? Bueno, nik uste posturteko umetxo bat, nahi nuen amaitzearen baiden. Horretxe nahi gainera, Leitzako plazak ditu karrape bat bezala, eta jende guztia dena kanpoan bueltan, eta gu prestatu ginen karrape barruan. Orduan, jende aurrera ateratzeko momentu horretan, ez du nahi, lotxatuta negoen. Eta beste harria zailo bat esan zian, Ignacio, venga, atera, harri batzu jaso, eta nik gero opari bat egingo dizut, eta... horreitza baina oso politia daukat. Aitakake emango zizun erakusketa bertzuke ikaspen bat. Hombre, azkenean urte askotan ibili gara elkarrekin, eta asko erakutsi dit, eta gehien bat lesioak ebitatzea, azkenean, baina gero, iristen da puntu bat, azkenean, korpus bakoitza bere modura da, ez gara berdinak denak, eta nolabait, bakoitzak bere ibilbide hori probatu behar du, bere buruan dena beste batek esan da egin beharrean, norberak probatu, eta logikoki aitak asko lagundu dit, baina nik bakarrik ikasi egin nire partea, eta horrela. Zein da egin duzun garaipenik handienetakoa? Nire lorpen handienetakoa, gaur ekarri dudan replika ez. Nik jaso dudan harririk handiena 308 kilokoa da, eta esku batekin 241 bat. Hori nire marka handienak. Eta gero, saiatzen naiz, badamazkit, 3-4 urte guztian zehar, maila nahiko honean egotea, eta urte guztian zehar 270 kiloko harria jasotzeko moduan egotea. Porque adibidez, 308 altxatzeko ezin duzu urte guztian zehar. Hau lortzen duzu, hartu denboraldi bat, prestatu, entrenatu, zaindu, eta momentu puntual baten altxatzen duzu, baina gero prestaketa hori utzi behar duzu, gorputzari deskantsu bat diozu. Baina, honetaz aparte, saiatzen naiz, urte guztian zehar 270 harri hori altxatzeko moduan egotea. Zenbat denbora, eta? Zenbat denbora prestatzen? Zergatik askotan, oburuak ematen dituzue, eta bosoruten egiten duzue, ez dakitzen bat altxaka da, ez? Hori aitak egin zuen. Aitak egin zuen 1 kiloko harri batekin, jasoaldi pila bat, eta goenkalen izalako, hainbeste atal zituen goenkalek, eta atal bakoitzeko jasoaldi bat 1 kiloko harriari, baina hori bera bakarra egin dut, hainok egin egingo, porque 1000 jasoaldi ematzizion 1 kiloko harri bateri. Behatzi ordu pasatu zituen, hori ez du inok gehiago egingo. Zure jenez, zenbat ordu egonzea abikat altxatzen. Nerea oraindik harria hundiena da, eta harri hau altxatzeko 19 segundu edola. 308ko erretangularra altxatu nuen, 19 segundu. Lurretik ateratzen den momentutik, gerrira atera, gerrian itzuli, 3 bat golpetxo eman, eta bizkarrean berdin du, 19 segundu. 19 segundu behar izan dituen jasotzeko, bai. Horren atzetik dago lan asko, entrenamentu asko, pesak egin behar dira, gimnasioan landu behar duzu gorputza, eta gero harriarekin bai entrenamentu asko. Baina ez denbora askokoak baizik eta
Entrenamendu oso intensoa, motxa, eta gero beste bat, horrela. Aguia, arriskutsua da, edo... Bai da arriskutsua, eta ulertzeko oso horretxa da. Zu gimnasio baten egin behar duzunean topeko pisuarekin mugimendu bat, dauzkezu segurtasuneko topeak, ezin duzunean hor uzen duzu barra eta azpirik ateratzen zara, edo bota egin dezakezu. Harri batekin, bular gainean duzunean, edo harriarekin salto egiten nahi zen, golpe ematen nahi zenean, ikusten baduzu ezin duzula, ez dago ezer laguntzen dizunek, ai, mesedez hartu harria, ezin da hori egin. Gero gaina, harri batek diru asko balio du, orduan saiatzen zara, harria lurrera bota baino aurretik, bota lekura botatzen harria ez apurtzeko, eta zerbait gaizki ateratzen baldin bada, oso arriskutsua izan dezake. Horregatik, min hartzeko puntura iritsi aurretik harria bota egiten dugu. Ezin duzu, balantza ezin etorri aurretik bota egin behar duzu, bestela min asko hartu daiteke. Zer da harri bat zugaitean? Nire bizi guztiko laguna esango dut, ez? Azkenean, 5 urteekin lehenengo aldiz jantzi nuen txaleko bat, eta ez banaiz lesionatuta egon, nire bizian ez dut inoiz astebete baino gehiago pasatu txalekoa jantzi gabe. Orduan, nire izatearen parte da harri bat. Harria jasotzea kultura da. Bai. Gaur egun internetekin mundu mailako ohiturak, kultura ikusi dezakegu, eta Euskal Herriko kultura gure parte dela txaleko bat inon ikusi edo harri bat ikusten duzu, joaten za edozein toki turistiko eta ikusten baduzu harri bat badakigu hau badakizu gurea dela. Gurea da, nongo kultura da, baina mundua zabaldu beharko litzateke edo ez. Munduan zabalduta dagoen gauz bat da, harria jasotzen dira mundu guztian. Jasotzen ziren mundu guztian, zeren eta garai batean gaur egun egin behar denen obra handi bat, eraikuntza handi bat, grua bat jatzen da. Oan dela hainbeste urte, dena egiten zen harriekin. Harri bat bestearen gainean jarri, pareta bat egiteko, frontoi bat egiteko, eliza bat egiteko. Orduan harri jasotzaile bezala ez ziren ezagutzen, argina bezala edo langilea bezala, eta mundu guztian landu da harria. Hemen dagoen berezitasuna da, lan hortatik, harri jasotze hortatik, eguneroko lan hortatik, kirol neurtu bat egin dela, reglamentu batekin, antidoping kontrolak, epaileak, aktak, eta hori, arro esaten du gaina da. Nola da, erriko jai batean, harri jasotze saio batean, sentsazioa. Oso, nik beti esaten dut ez, topeko harri bat altxatzeko prestaketa asko dago, urduritasun asko dago, gaizki ateratzeko bildur asko ere bai, baina prestaketa horren ondoren, alde politi hori da, ez? Joaten herri batera erakustaldi bat egitea, normalean jai giroa, uda garaien, eguraldi honakin, jendea humoreko dago. Ez da parketa. Bai, baina ezagutzen dituzu herri askotako jaiak, plazak, eta jende asko, eta esan dudana, gaina jendea dago pesta, parrandan, humoreko, eta oso guretzapen politia ez bai. Nola bukatzen dugatak saio, nekatuta, baina nola bukatzen. Bueno, normalen, ni oraindik saiatzen naiz erakustalditan harri desente erabiltzen, erakustaldi guztietan ez, baina gehienetan 270-koa ere bai altxatzen dut, orduan egiten dena da, saioaren hasierarako jasoaldi potente hori utzi, gero esku batekin bai saiatzen naiz 200 kilo erakustaldi guztietan altxatzen, eta erakustaldi hori amaitzeko harri borobilarekin egiten duzu, nolabait publikoari eskertu animo horiek, txalo horiek, eta agur modura edo egiten da habilitate proba bat edo proba berezi bat bukaeran. Zenbat hori dituzu etxean? Harriak 200 kilotik horakoak denak, borobilak enduta, eta gero Peruaren museoan ere baditugu pila bat, baina nire harri tokian dozena bat harritik ora, bai. Mila izkak etortzea batuk. Oso, Miladuko niego musu bat guga ikusi da, Oso, Gama jendea. beste bat arte? Agur. Agur.